Nafarroak 49 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. Nafarroak aste bat gehiago luzatuko ditu egungo koronavirusaren aurkako neurriak. Nafarroko adingaben zentro batzutan izan diren azken erasoak salatu ditu LAB sindikatuak eta hauen publifikazioa eskatu du. Elizondoko zahar etxeko langilek grebarekin jarraituko dute lan hitzarmen duin baten alde. Urrian amaituko dira Txantreako hegoaldeko parkearen ingurunea urbanizatzeko lanak eta dagoeneko biribilguneak ia amaituta daude eta bide berria zehaztuta dago. Herri lanak Talluntxe industrialdetik hurbil dagoen PA30 ingurabideko zubia konponduko du larrialdiagatik, hainbat habeetan kalte handiak atzeman baitira. Nafarroko gobernuak Francisco Javier Mangado Beloki arkitektori eman dio 2021eko Francisco de Javier saria. Hortziralean arratsaldeko 7:00 gure aldetara disko aurkezpena eta berso saioa Alazne Untxalo eta Maian Etxoperenak eskenitakoa, Barañainko Kultur Plazan eskeniko da emanaldia. Larunbatean Atarrabiako Kulturetxean arratsaldeko 8:00 Kalakaten eta San Andres abesbatzaren arteko kontzertua. Foru erkidegoak 59 kutsatze zenbatu ditu azken ordutan. Hau osasun bideak emandako behin-behineko datuen arabera. Atzokoan 1682 froga diagnostiko egin ziren bezperan baino 379 gutxigo eta hoietatik 3 positiboa eman dute. Positibotasun tasa pixka bat gora egin du 2,6 baitzegoen. Hala, 5. egunez segidan 50 positibo inguru zenbatu dituzte, 54 zenbatu zituzten bezperan. Gainera, behera egin dute duela astebete atzemandako 67 kasuekin alderatuta, 17 gutxigo, eta are gehiago duela 14 egun zenbatutako 93rekin, 43 gutxigo. Tuteran, Alsasun eta Zizur nagusian zenbatu dira positibo gehien, 4 kasu zehazki. Zerrendan hurrengo postuetan ageri da Sarriguren eta Lakuntza eta Iruñako Txantrea eta Sanduzelaia auzoak 3 positiborekin. Nafarroak aste bat gehiago luzatuko ditu indarrean dauden murrizketak. Horixe jakinarazi du Osasun Kontseilariak. Nafarroak osasun eta datu epidemiologikoetan oinarrituta ibilbide propiori utziko diola gogorazi aintzinetik. Ekainaren 17an neurriak arintzea espero da. Udari begira beste arau sorta bat onartu nahi da, uztailan eta abuztuan indarrean izateko, baina aldatzeko aukerarekin. Nafarroa ibilbide propioa jarraitzen ari da, adierazi du kontseilaria, baina zehaztu du eragina duela gobernantza partekatuak ere. Osasun ministerioarekin gutxieneko akordiotara iritsita. Neurrietan batasun maila bat lortu eta horrela eraginkortasuna irabazteko eta herritarren aurrean diskursoa indartzeko. Nafarroa arrisku ertain eta baxuaren artean dagoela zehaztu du kontseilariak. 14 eguneko intzidentzia metatua 133koa delako, 100.000 biztanleko eta 55koa azken 7 egunak kontuan izan da. Hori horrela, ostalaritza lokalak gaueko 11 arte zabalduta egoten aldira, barrualdean edukiera 30% gehienez eta 100% kanpoan segurtasun distantzia zainduz. Aurreko astearen aldean berritasun nagusia da merkataritza eremu ertain eta handietan 40%tik 150% igo dutela gehienezko edukiera eta 15 pertsona elkartu ahal izango direla zuzendutako jarduera fisikoetan. LAB sindikatuak elkartaratze egin du Iruñan eskubide sozialen departamentuaren atarian salatzeko Nafarroko gobernuak pribatizatu eta azpikontrataturiko adingaben zentroetan azken asteetan izan diren larritasun handiko gertakariak, langile eta erabiltzaileentzako arrisku handikoak batzuk. LAB sindikatuak funtsezko gizarte zerbitzuak publifikatzea eskatzen du, egiturazko prekaritate jarraitua ezabatzeko bidean. Gertakari larriak izan ziren, 2 langile ia bota zituzten eskaileretan behera gela batean sutea adingaben arteko liskarrak tresna ebakitzaileekin eta azkenik segurtasuneko langileen aurkako eraso bat. Eraso horren ondorioz langile batek orkatila, tibia eta peronea hautsita zituen eta beste langile batek ubelduak eta arnas hartzeko zailtasunak izan zituen, zapalduta eduki zutelako.
Lab sindikatuek bere elkartasunik handiena helarazi nahi die baldintzarik txarrenetan onena ematen ari diren pertsona horiei. Salatzeko adin txikikoen zentroetan azken asteetan eman diren oso gertakari eta istripu larriak salatzeko, ulertzen dugu egoera hauek izebergaren punta besterik ez direla, pentsatzen dugu egoera hau ahalbidetu izan dela prekarietatearengatik eta dagoen privatizazio, erabateko privatizazioarengatik, ikusten dugu kontrol publiko falta oso larria dagoela, ikusten dugu behin-behineko langileen artean behin-behineko tasa oso altua dagoela, eta ikusten dugu erabateko prekarietatea dagoela zentru hauetan, oso lan baldintza txarrak, enpresa pribatuen esku, gobernuari, hauetako enpresa batzuk, gobernuari informazioa ezkutatu egin diotena, gobernua badakigu baliabidea jartzeko prest dagoela, baina hauetako enpresa batzuk baliabide horiek ukatu egin dituztela, eta orduan hemen eta orain exigitu nahi duguna da berehalako publifikazioa, kontrol publikoaren berreskurapena eta oinarrizko zerbitzu hauen publifikazioa lehenbailen egoera honi irtenbide bat emateko. Elizondoko Francisco Joaquin Iriarte Zaharretxeko langilek lan baldintzen eta zerbitzu duinaren aldeko grebarekin segitzen dute. Langilek salatu dutenez Zaharretxeak kudeatzen duen Idea enpresa greba hasizenetik ez da ja ezer mugitu eta oraingoz legean jasotzeagatik aplikatzera behartuta dauden puntuak eskaintzen dituela ia soilik gaineratu dute. Langilek hedabidetara bidalitako prentsa ohar bidez jakitera eman dutenaren harira enpresak jarrera inmobilista du negoziaziokoa diren alderdi guztietan baita kostu ekonomikorik ez dakartenean ere. Nabarmentzekoa den gauza bakarra da enpresak Baztango udalak egindako bitartekaritza proposamena onartu izana, hau da, 3 aldeak, enpresa, langileak eta udala, mahai baten inguruan esertzea akordio bat lortzen saiatzeko. Hori dela eta langile Baztango udalari eskatzen diote bilera hori ahalik eta laizterren martxan jartzea. Bien bitartean, langileok zaintza lanak duin bihurtzeko beharra eta lan baldintza duinak defendatzen segituko dutela azpimarratu dute. Hirigintza batzordeak eta gerentziak bisitatu dituzte Txantreako hegoaldeko parkearen lehen faseko lanak. Aurreikuspenen arabera urrian amaituko dira urbanizazioari dagozkion lanak, zeinek jarraitasuna ematen baitiote auzoari, eta bide eta etxe bizitza berriak sortuko baitituzte eta urte bukaeran amaituko dira lanak, etorkizuneko parkearen mendebaldean orain arte 3 bide parkea zen horretan. Magdalenako Zubitik Santiago plazaraino eta inguruetan dagoen Ekaitza tangaraino. Lehen fase horretako jarduketak 2 lotetan esleitu ziren, alde batetik jarduketa esparruaren iparraldean aurreikusita zegoen urbanizazioa eta bestetik parkearen garapena bera. Urbanizazioari dagokionez dagoeneko obraren 155 inguru eginda eta lanak urrian amaitzea aurreikusten da. Une hauetan honako zerbitzu hauek instalatzeko lanak amaitzen ari dira. Euri urak, saneamentua, telekomunikazioak, elektrizitatea, gasa eta semaforoa jartzea. Halaber, zoladura lanak aurrera doaz eta lore zaintza eta ureztatze lanak hasi dira. Magdalena kalean eta Mendigorria kaleko bidegurutzean kokatutako biribilgune berriei dagozkien obragia amaituta daude. Antzematen da ere urbanizazioa lotuko duen ardatza Hirubide Institutuaren eta Irabia ikastetxearen artean. Halaber, zoladura jarri da Korella kalea zenaren zonaldean oinezkoendako pasealeku bihurtu dena eta Mendigorria kalean ukitutako zuhaitzak birlandatu dituzte. Lan hoien aurrekontua 7.900.000 euro dira, Bezakanpo eta Construcciones Marizkurrena eta Excavaciones Fermin Osesen artean ari dira egiten. Diseinu berria Magdalenako Zubitik parkera sartzeko plazan, parkearen garapenari dagokionez, dranatzeari eta hornidurari, lurren mugimenduari eta parkeko biden zoladurari dagozkien lanak egiten ari dira. Azken egunetan ureztatze lanei ekin diete. Halaber, Josefina Seroren komentuko baratzeko itxiera zarraren horman juntadura lanak egin dituzte. Aldi berean Magdalenako Zubitik parkera sartzeko plazan aldaketa bat idazteko lanetan ari dira.
Lurralde koheksiorako departamentuak herri lanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bidez PA30 ingurabideko zubia konponduko du larrialdiz. Zubia 300 kilometro puntuan dago eta AP15 autobidearen gainetik igarotzen da. Abeetako batzutan kalte handiak atzeman baitira. Obrak egiteko 6 hilabeteko epea aurreikusi da eta €1.000.000 inbertsioa beharko da. Egitura horietan sistematikoki egindako ikuskapenei esker azkar ekin ahal izango zaie jarduketa zuzentzaileei egunean 95.000 ibilgailuk erabiltzen dute korapilo batean. Nafarroko gobernuak atzoko saioan foru dekretu bat onartu du. Francisco de Javier 2021eko saria ematen diona Francisco Javier Mangado Belokiri arkitekturan, irakaskuntzan eta jakintza arlo horrek beste jakintza arlo batzuekin duen elkarreragina bultzatzeagatik. Exekutiboak azpimarratu du Mangadori buruz bere lan ibilbidea zabala dela, bai irakaskuntzaren arloan eta bai bere lanaren aplikazioa praktikoan. Sari banaketa hurrengo hilabetetan gauzatuko da, zehazteko dagoen datan, jendaurreko ekitaldi batean. Francisco Javier Mangado Beloki Lizarran jaio zen 1957 arkitektoa da. Nafarroko Unibertsitateko goi mailako arkitektura eskolatik zeinetan ezohiko irakasle jarduera garatzen duen 1982tik. Zentro honetan diseinu arkitektoniken masterrari dagozkion proiektuak ere irakasten ditu. Halaber, irakaskuntzaren arloan irakasle gonbidatua izan da Harvarden, Yaleko arkitektura eskolan, Lausaneko eskolan, Cornelleko unibertsitatean eta Milango Politeknikoan. 2014ko abuztuan Mendoza Argentinako Unibertsitate Kongresuak ohorezko irakaslearen titulua eman zion. 2008an Arkitektura eta Gizarte Fundazioa fundatu zuen, zeinek bultzatzen duen solasaldia arkitekturaren eta sorkuntzaren beste disiplina batzuen artean. Esaterako, pensamentu eta ekonomia. Bere lana saritu zuten arkitekturaren presentzia publikoaren erakunde hedatzaile gisa jarduten den Espainiako Arkitektoen Kontseilu Goreneko dominarekin. Iruñako eta Madrilgo bere estudiotik diseinatu dituen lan nagusienen artean azpimarragarriak dira Iruñako Kongresuen jauregia eta baluarte auditorioa, Bordeleko Pei Berland plaza, Madrilgo Dali plaza, Abilako erakusketen eta kongresuen udal zentroa, Gasteizko Arkeologia Museoa, Palentziako Nueva Balestera futbol zelaia, Expo Zaragoza 2008rako, Espainiako pabiloia eta Teuladeko auditorioa Valentziako komunitatean. Bere proiektu berrienen artean daude Oviedoko Asturiasen dagoen Arte Ederretako Museoa, Palma Mallorcako Kongresuen jauregia, Lugoko Norbento Energiaren egoitza berriaren eraikina eta Madrilgo Metro Bazesareko bulegoaren eraikina. Francisco de Javier saria foru exekutiboak sortu zuen 2009an horrela, saritu nahi personak, entitateak eta erakundeak zeinek foru komunitatek kanpo jarduera bat garatzen duten Nafarroaren irudi bat proiektatze aldera gizartearen aurrerapena, ongizatea eta hobekuntza hedatzea sustatzen duen komunitate bezala. Aurreko ediziotan Francisco de Javier saria eskuratu zuten Lizarrako Pablo Hermoso de Mendoza burtzikariak, Leringo Pedro Abrego sukaldariak, Ignacio Zoko futbolariak eta Maria Ostiz abeslariak osatutako bikoteak. Eta Madrilen kargu hau iraungi artean Nafarroko gobernuaren ordezkaria izan zen Salvador Estebanez jaunak, hau 2012an. Gainera sari honekin nabarmendu dira Lizarrako Javier Urra psikologoa, Manuel Hidalgo idazlea, Montxo Armendari zinema zuzendaria, Azagrako Juan Miguel Sola sukaldaria, Pedro Iturralde saxofonista eta konpositoria, Adolfo Eraso Romero kimikari, geologo eta glaziologoa, eta Jose Maria Zabala Oteizaren enpresaria. 2020an sari honen banaketa ez zen egin. Nafarroko emakume bertsolarien berso sortak eta ahotsak biltzen dituen diskoa da Gure aldetara, Nafarroko emakume bertsolariak izenekoa. Lanak euskarazko 14 kanta ditu banaka zein taldean, ahots hutsez edota musikaz lagundurik, baina denek ere bersoa oinarri izanik, hori dela eta Nafarroko emakume bertsolarien aniztasuna du muinean.
bai plazan era profesionalean bai aldizkako parte hartzen zein berso eskoletan jarduten diren emakumen ahotsak biltzen ditu CDak. Belaunaldi eskualde eta ibilbide desberdinetako bersolariak dira parte hartzaileak. Egitasmo honen aurkezpen publikoa ekainaren 11an eginen da arratsaldeko 7etan Barañaingo Kultur Plazan. Bertan izanen dira diskoan parte hartutako bersolarietako batzuk egitasmoaren aurkezpenaz gain, bat-bateko berso saio ere eskainiko zaie, bertaratutakoei Alazne Untxalo eta Maiane Txoperena bersolarien eskutik. Larunbatean Atarrabiako Kulturretxean arratsaldeko 8:00 aintzinera Kalakan eta San Andres Abesbatzaren arteko kontzertuan. Atarrabiako Kultura Zerbitzu eta San Andres Abesbatza, Kalakan San Andres Abesbatza izenburuko ikuskizun kontzertuaren sustatzailea dira. Abesbatza musika eta musika instrumentala uztarturik Atarrabiako San Andres Abesbatza eta iparraldeko Kalakan perkusio talde ospetsu arituko dira. Pirineoez bi aldetako kantu tradizionalak emanen dituzte, haietako batzuk Benito Lertxundik egindako bersio arras ezagunetatik abiaturik. Amara maiketago eguzki beroa, amara maiketago eguzki beroa, ama buruan mindot etxera banoa, ai oiei etxera banoa. Amara maiketako eguzki beroa, eguzkie joan da bere amagana, eguzkie joan da bere amagana, bi ere toriko da denbora ona bada, ai oiei denbora ona bada, eguzkie joan da bere amagana. Atxoa eta gure abiek eguretan, atxoa eta gure abiek eguretan, azkorea galdute biek murmuretan, ai oie biek murmuretan, atxoa eta gure abiek eguretan.